Vale. Bai. Vale. Behin batean, etxe polit batean, Sagutxo Kaskarina bizi zen. Eta ez zen behin ere nekatzen. Egun hartan, soinekoa jantzita, etxe ataria errazten ari zen. Tris, tras. Ara, zer zan dira? Txampon handi bat! Atu txampona? Txampona jaso, eta berehala jantzi dendara joan zen. Lazo urdin eder bat erosi zuen, eta jarri zuen. Bai, ederra dagoela. Etxera heldu bezain laster, leiho handia zabaldu zuen, bik leihoa, tantxe geratu zen, inor pasako zen zai. Ez ote da inor etorriko? Lehendabizin, gerriko beltza zebilen, oinarra agertu zen. Sagutxo Kaskarina. Emanaztu eskua. Eta erantzun, zurekin ezkonduko bani, zer egingo zen nuke gauetan? Zer egingo ez gauetan? Belori zolordu duzu? Gauetan ez zer ez, lo egin. Baina eguzkian eratzean, zengo duzu. Oiarra zen, Alde, mendi. Zurekin goizegi esnatuko nintzak eta xeri usuaren gure alera bizarez. Oiarra burumakun joan zen, da ondoren, pajarita bat zerabilen, Zezena etorri zen. Zezena. Zer esaten dio Sagutxoari? Sagutxo Kaskarina. Bueno, mututu zaigu Zezena. Sagutxo Kaskarina. Zer duzu? Sagutxo Kaskarina. Ez duzun behar? Tori, mira. Beste xixen bat etorriko da orduan. Honek duzu nahi, eseri abian. Aberio, bai? Zuzun bat duzun, ez da? Bai. Ez aiozu nintxin jarri, hola jarri. Leinuan dago, Sagutxoa, ez aiozu. Sagutxo Kaskarina. Hori, bilatzeko mina. Eta erantzun, zurekin ezkonduko bani, zer egingo zen duke gauetan? Jarria prestatu, eta ondoren kantatuko dizut. Zer kantatuko diozu? Zezenak dira, bezesak dira, Ixin zaitez, hain izten murekin. Buruko mina jarriko diozu. Eta Zezena lur jota joan zen. Baina segituan, odia, bere aurrekoak eta aletak zura bizkien ahatea etorri zuen. Sagutxo Kaskarina. Hori lazo urdina. Hori zaigula batitxoa dut. Hau bihotzeko mina, nirekin ezkonduko ez da. Ez zure eskola. Eta erantzun, zurekin ezkonduko bani zer egingo zen dugu gauetan? Gauetan, egopean hartuko zaitut, onera, kua. Esan da? Kua egingo dizun esan. Eta lo hartuko duzu, kua. Esan? Kua egingo dizun esan, zer da? Kua esan diozu? Esan diozu bat. Alde, hemen ditzu diozu.
jokoarekin, azkure ematen dira zuetan. Artea goimen joan zen, eta azkenik jardun jauna etorri zen. Azkendukera, nuzkla, mira. Egizun, sautxo kaskarina. Sautxo kaskarina. Mira, Erantzi, zurekin ezkonduko gari zer egingo zenuke gauetan? Horixe nahi nuen, saiozu, zurekin ezkonduko nahi, hila gora. Hurrengo egunean, ezkondu egin ziren. Sagutxo kaskarina eta kasua, ezkondu dira bai, jai, ezkondu dira bai, jai, ezkondu dira bai. Gora, esperango, gora eskonberriak. Ezkondu ziren bai, jai, baina gauatan, sagutxo kaskarina, afasia prestatzen ari zela, Katuz jaunak, zas, lapiko bat laguntza egin zion. Zas, ez bizkapai. Eta jan egin zuen, jan. Tira, neriala kontatu didate, baina ez dut uste egiarenik sagutxoa, garinak baitira, eta ziur ies egin zuela, ies egin. Beraz, katua xagua jan bazuen, ala ez bazuen jan, salda etxizen biak kalabazan, eta atera daiten zela, Beasaingo plazan. Txalo behoa! Ala, eta horrein aurkezaren gabe, Kaixo, hemen gaude Iñaki Jose Ignaziorekin, gure eskolako konserjea, eta galdera batzuk egingo dizkizu, bale? Bale. Zertan datzan zure lan? Nire lana hemen da, eskolako zenbait konponketak, zerbait egertzen diren estokatzen din gauza, konpondu, adibidez, persiana zudiela, radiadorein akalizatzen da konpondu, komuneko ude eta aldetik mode pixka konpondu, gero txirriña, atiko garaiek, ate petxi, ate iriki, margotu, pixka da, eta pixka. Gustora egiten alduzu zure? Bai, oso gustora dago. Jendekin da, zuekin bai oso gustora dago. Eta oraintxe bertan zer egiten ari zara? Baina gela hau ikusten dut bezala, bada genduta dago, eta baina zinez margozen, zinez margozen. Baina espandiotan gela hain margozen. Kolore grisea hori aukeratu dute eta margotu esan didate. Oso ondo, eskerrik asko, Iñaki. Zueri. Beste bat arte. Bale, zueri, eskerrik asko. Ikusi ezakegun bezala, joku asko daude. Pelotarekin, denetik. Saskibaloian ari dira jolasten. Eta primeran gainera. Hemen ikusten dugu. Baina uste dugu bastante erresa dela.